Egungo ekonomian dirua, ondasun eta zerbitzuen hartu emanerako erabiltzen dugun tresna da. Sarri, gizarte kapitalista honetan, aberastasuna diru hori pilatzeko dugun gaitasunean neurtzen dugu. Badira alere Euskal Herrian, xede ezberdinarekin jaio diren monetak, hau da, pilatzeko baino, esku batetik bestera ibiltzeko diseinatuak izan direnak. Gordez gero baliorik ez dutenak, auzoko saltoki txikietan, batetik bestera ibiliko diren txanponak dira. Duela aste gutxi hasi da eki, Bilboko zazpi kaleetako 26 komertziotan zirkulatzen. Denbora gutxi daroa kalean, eta astelenero lez, monetaren bultzatzaileetako kideak batzartu egin dira. Egon ginen pasan urtean adibidez, tokiko txanponen kongresuan edo bueno, batzarra tein genuela, estatuko eta piku eta zeuden bit txanpon berdin. Bakoitza da, bere herrian, zentzua duen txanpon bat. Baina danak dakate helburu berdina, dirua gehiago mugitzea. Ez da gehiago kontsumitzea, da hobeto kontsumitzea eta dirua leku berdinean gehiago. Euro bat sistema normalean, ez? Ba, zuk bankotik ateratzen duzu, gaztetan duzu supermerkatuan, jarriko dugu, eta supermerkatutik normalean berriro bankura doa. Zartzen da sistema eta berriro doa sistema. Baina tokiko txanpona sare itzi bat da, dagoz, bueno, erosten duguna, saltzen dutenak eta ekoiztu dutena. Momentu zeiria da, ekitzan banak ez dituela ekoizlazko, baina zirkuloa izteko, baja, helduko da momentu. Orduan, nik mugitzen dudanekia, ba, zuri emango batzu eta adibidez, egia zertzen duzulako, eta zuk irosiko duzu irina, eta irina ba, errota dakana, eta euro hori, zure eskuan, berean, eta berean jazta euro bat izan, 4 euro izan dira. Hori euroak izango bali, baina euroak ez da holan funtzionatzen berriro bankura doa zelako. Ekiakin bai, edo zientukiko txanponakin hori gertatzen da. Sarean geratzen da itzita, eta rebote egiten dut. Bai, orduan zentzu horretan diru gehiago dago. Diru kopuru berdina, baina abiadura nagusiago denez, esku gehiagotan egon denez, azkenean diru gehiago da, diru kolektiboa. 2013ko urtarrilean jarri zen martxan, Euskoa iparraldean, eta egun, iparralde osoko 500 saltokitan erabil daiteke. Denbora gutxian, Europako tokiko txanpon edatuenetarikoa izatera iritsi da. Emaitzen aletik ere, astapenean pentsatu ginuen 126.000 eusko imprimatzea hori bi urteetan erabiliak izan daitezen. Baina lau hilabetez eusko horiek joan dira denak eta beraz behar izan dugu berriz imprimatu gehiago. Eta hor joan den apirilean 340.000 eusko imprimatu ditugu hori 2014 urte bukaera arte. Ni adibidez erabiltzaile gisa edo partikular gisa, banoa alagune batetara. Hor, ene izena maiten dut Euskal Moneta elkarteari. Eta momentu hartan, elkarte bat izendatzen dut. Gero, ene euroak euskotan aldatzen ditut. Eta aldatu dudan diru zamaren 103%a joango da izendatu dudan elkarteari. Ezan nahi baita, adibidez, 100 euro hartzen ditut eta 100 euskoren kontra aldatzen ditut. Eta beraz, 100 euro horietan, 103%a, beraz, 3, joango da, hautatu dudan elkarteari, eta hori aldatzen dudan aldiero. Iazko urtean, irabaziekin, izendaturiko 30 elkartei, 10.000 eusko pasatxo banatu zitzaizkien guztira. Badago Alemaniako bat, Zimbabwe moneta, 6 aldiz gehiago mugitzen dana euroa baino. Hori ez da ere normalena, baina 2-4 aldiz gehiago normala da tokiko txanpon batean. Azkenean esku batetik bestera doalako osoari. Bakarrik gara bazkideak edo bueno, erabiltzaileak eta komertzio batzuk. Udan hortik ez da urtek. Eta horregaitik bazortzen dugu ekonomia. Claro, guztion ekonomia, inok ez da aberatza egiten. Ez hori da euroak ere dakana. Diru azkenean zer da, helburua edo intercambio, ez? Elkarbanak eta. Ba, euroa, diru, kapitalismoak emoten ditu bi aukera. De cambio y de fin. Tokiko txanpona bakarrik de cambio. Galtzen deu el sentido de fin. Kadusidadea dakanez, zuk zuretzak goratzen badozu, ez du zentzurik. Berriz eurotan aldatzen baditu, baina aldi horretan, hori egiten badu,
eguneko bosteko komisio gastu bat ukanen du. Hori da pixka bat euskoak zirkulatzeko gehien bat. Gure kasuan jarri diogu, badago, kaduzidadea, hiru hilabetero billete bakoitza galtzen dugu 2%, bere portzentua aldatzen ez bada. Hiru hilabete hori bukatu baino lehen aldatzen ez bada. Komertzioak epe hori baino 15 egun gehiago dazkate aldatzeko, pentsetan dugulako azken momentu horietan jendea gehiago gaztako duela eki hori, ez? Ere izango dotzut, Sol Violet dala Tuluseko txanpon, tutigo txanpon bat, bere lehenengo urtean ere olako kaduzidade bategaz egin zituen 10 € kaduzidadean. Zara simbolikoa. Zuhurtasun mailan badira 5 gauza bilateren gainean, deraz filigrano hori. Gero bada fluoa den kajatu hori, hori adibidez fotokopiatzean ez da kolore hori agertzen. Gero bada itxuendako olako ezakit olako depoenzon ezakit nola jaiten den. Eta gero ere eguzkian begiratzean bada Euskal Herriaren forma ezakit untsa ikusten den. Gutxi gora bera, voilà. Eta gero bada 5 bat, baina hori be sekretua da. Ba, kontrol gehiago izateko, jakiteko nola mugitzen den, nortik mugitzen den, eta bueno, kontabilidadea ondo eroateko, ze beti momentu guztian mugitzen ari diren ekien baloria eurotan, egongo da gordeta banka etikoan, ez da erabiliko ezertarako, osea hor dau. Orduan, bazkidea egin behar zara, eta txartela da guzti, kanbioa egiteko, aldaketa euroak ekiaren ordez aldaketa egiteko, eta ja funtzionamenduan hasteko. Printzipio oso ezakit hori temporala izango da, baina hori garrantzitsua da ere da ulertzea ekin nola funtzionatzen duen, nok mugitzen duen. Komunidade bat izan nahi dugu, ez da bakarri txampona. Txampon bat komunidadea sortzen dana. Dan, pilo mugituko gara eta komertxo baten eta sare baten. Eta sare horretan nahi dugu benetan parte hartzea. Eta parte hartu esan nahi dugu erabakiak hartu. Eta momentu hori errazago da, bazkideak bagara eta gure artean ezagutzen dugu badugu elkar. Edo nok, antolatu nahi duna ekia bere auzoan edo bere herrialdean muga printzipioz tokiko txampon bat izateko, bestela pasaldu dudan abiadura handiagotu sare itzi baten, hori kalkulatu dugu Bizkaitik kanpora jaitzuela zentzurik eukik. Orduan muga naturala tokiko txampon bat izateko izango zen Bizkaia. Orduan, Bizkaia barron, edo nok bere auzoan, bere herrian ekia mugitu nahi badeu, aukera dago eta perfecto eta maravilloso. Badira beste tokiko moneta batzuk Euskal Herrian, Astrokia esaterako, Eskoriatzako merkatu txikiak bultzatzeko udalak sortutakoa, edo eta helburu berdinarekin jaio zen Aiaraldeko ogerlekoa. Eskoriatzako udalak adibidez, ordenantza fiskalaren barruan ematen dituen obariak Astrokitan egitea erabaki du. Udalak antolatutako lehiaketetan ere adibidez irabazleek Astrokiak eskuratu izan dituzte sari gisa. Nazioartean ere adibide ugari ditugu. Aipagarrienetarikoa Ingalaterrako Bristol Pound moneta da. Bristolen adibidez alkateak soldata osoa Bristol Poundetan jasotzen du. Euskoa onartzen duten saltegi guztiak badute pegatin bat, jaiten dutenak Euskoa onartzen dutela. Eta pegatin horren gainean badira zenbakiak, 1, 2 edo 3. Eta horrek jan nahi du, bat zenbakia ikusten bada, pegatinaren gainean, ezan nahi du saltzaile horrek Euskara ez dakiela, 2 balin bada Euskara pixka bat dakiela, eta 3 balin bada Euskara zuntzari dena. Baina nora doaz euro guzti horiek? Ez daka zentzurik etikaren ikuspuntutik eta sistema ekonomikoaren aldaketaren ikuspuntutik
banku tradizional bategaz harremanetan egotea. Ez, azkenean, inbertzioak egitea, diruarekin dirua egiteko aukerak, egin deu gaur egun dagoen krisia eta dagoen polarizazioa eta dagoen injustizia ekonomiko ia gehienak. Osea, hori da, diruarekin dirua egiteko aukera. Eta hori egiten dute banku guztiek. Inbertzioak, eta zuk sartu hemen 100 euro, gero etorriko zarela eta 100 da 20 egongo diela. Nondik atera dira 20 hori? Hasi horrenik, igual, bankura dirua sartzen dozunean, zuri galdetu ez, baina igual gerretan gastatzen dute, edo zelako trapietan, edo preferenteekaz. Eta euro horiek guk ezartzen ditugu banku espekulaziorik gabeko kontu batean, kredi kooperatif nefean, eta diru hori erabilia da Frantzia mailan ekonomia sozial eta solidarioko proiektuan finantzatzeko. Baina guk nahi ginuen Euskal Herri mailan, Iparralde mailan, proiektuen finantzatzeko aukera ukan. Beraz, partaidetza bat indugu Herrikoarekin, hori da kapital, arrisku edo investimendu sozietate bat. Eta duku, nef kondu horretan euro bat ezagia delarik, Herrikoak ezartzen du euro bat ere, Eusko Herrikoa fondoan deitutako fondoan. Eta diru horrek, diru hori erabilia da bertako proiektuan finantzatzeko. Beraz, hor, hasteko bi proiektu finantzatu ditugu, lagundu dugu finantzazioan, ba, enpresa sorkuntza bat eta enpresa handitze bat. Eta kondu horretan, fundu horretan, baditugu gutxi gora bera 200.000 euro. Hori da ezinbestekoa, gure dirua etikoki gordetzea bebai, eta momentuz gordeta egongo da. Ez dugu hori ez da ikutuko. Gero ja bazkide guztiak lehenengo asamblean edo bigarrenen edo hirugarrenean ja izango dugu FIAREk egiten ditu inbertsioak adibidez, proiektu egiten du elikadura soberanatasunaren inguruko gauzak, kooperazioa bebai, auzoetan auzoko interbentzioa bebai, egiten ditu gauza asko hezkuntzan, orduan proiektu horiek aurrera ateratzeko ere dirua behar da. Ba, igual ekiak euroaren truk aldatzen direnean, euro horiek erabili aldira ere bai proiektu horiek sustatzeko. FIAREn parte hartzen duzunean aukeratu dezakezu nora joan aldien diru horiek. Ba, bueno, ja asanblada baten erabakiko dugu.